Kaixo? Bale, hasiko gara gaurko azken panelarekin, pentsaera eta historia panelarekin. Eta hiru aurkezpen izango ditugu. Lehenengoa, Gorka Bracerasena izango da. Izenburua, kaiola guztiak hutsik egon arte, animalien askapen eta ekintza zuzenaren errepresentazioak Jokerman 8 eleberrian. Barkatu, hasi aurretik gogoratu behar dut, gogorarazi behar dizuet, bazkaltzera geratu zaretenok, norbaitek ez badu bazkaria ordaindu, bizun bidez egin behar dela, 10 euroko pagoa, hor txartel informatibo horretan dago zenbakian, norbaitek ez badu ordaindu, gero esan eta zenbakia pasako diogu. Eta beste gauza bat, pizkat berandutu gara, orduan panel hau 6 arte luzatuko da, eta gero 6etan gurean dokumentalaren proiektzioa izango dugu. Bale, orain bai, Gorkaren aurkezpenarekin hasiko gara. Gorka Braceras Martinezek hizkuntza modernoak ikasi zituen Deustuko Unibertsitatean, eta literatura ikasketen masterra EHUn. 2021 bere literatura doktoregoa bukatu zuen Euskal Herriko Unibertsitatean, muturreko ekologismoak eta ekintza zuzenak literaturan duen presentzia bere lanaren oinarritzat hartuz. Beste gai batzuen artean bere lanak Eduard Dabiren literatura, ingurumena eta Amerikar mendebaldearekin loturiko ikuspuntuak barnean hartzen ditu. EHUko Horri West ikerketa taldearekin lan egiten du, batez ere naturaren, Amerikar mendebaldearen eta ekologismoaren arteko loturei eta haien representazio literarioei arreta jarriz. Nahi duzunean, Gorka zure hitza daukazu. Bai. Horrekin? Bai, kenduko dugu hori, no? Begia pantalla osoan jartzeko. Baina. A ver. Vale. Vale. Bai. Vale, eskerrik asko aurkezpenengatik. Ni orain, entzuten da. Bai. Vale. Ni kasutan literaturari buruz itxengo dizuet, pixka bat, eta duzun bezala Jokerman eleberriaren inguruan itxengo dut. Baina azteko, izango pixka bat, ekologismoaren ekintza zuzenari buruz eta muturreko ekologismoatzat deitzen dene buruz. Askotan ere, estatu batuetan batez ere, ekoterrorismo hitza entzuten dugu, eta honekin lotuta ere ikusiko dugu. Ikusiko dugu pixka bat, eleberri honetan dakan presentzia, eta batez ere, nola hasi zen ekologismo, muturreko ekologismoa eta ekintza zuzena literaturan. Hau batez ere, garatu zen 70ko hamarkadan, baina hori baino lehen, herri indigenen erresistentzia, luditen borroka, makinen kontra, eta Turoren disobentzia zibilaren ideiak izan ziren pizkat bere aitzindari, ezta? Gero, mugimendua bihurtu baino lehen, 50ko hamarkadan batez ere Erresuma Batuan, estatu batuetan, hasi ziren pertsona bakartiak ekintza zuzena hartzen, ezta? Kapitalismoaren kontra, industrializazioaren kontra, natura defendatuz. Eta kontestu honetan, borrokatu ziren lurraren eta animalien askapena lortzeko. Normalean, bi mugimendu hauek batera ere. Bai. Momentutxo bat bakarrik, ez da ikusten bestelan. Gure aurkezpena, eta zodian eta. Eta, bueltaz daude. Bai. Vale. Orduan, esan dut, lurraren eta animalien askapena, gutxo gara bera, bi mutur ezberdin izan da ere, elkarrekin doaz, ia beti. Eta, lurraren askapenarekin dututa, baditugu bi talde nagusi, Earth First, 1980an sortuta, eta Earth Liberation Front, 1992an sortuta. Beste aldetik badaukagu,
animalien askapena eta bizitza defendatzeko mugimendu hau. Hau hasi zen ere, bazitez ere, Erresuma Batuan, The Hands Outdoors Associationekin, gero hau Band of Mercy bihurtu zen, eta azkenean Animal Liberation Front ezaguna. Hau, 1976an sortu zen, eta esan dezakegu gaur egun garrantzitsua dena, aktiboena dagoena, hala ere, lehen ere aktiboago zegoen. Eta gero, itsasoko bizitza eta animaliak defendatzeko, badago Sea Shepherd Conservation Society, 1977an sortuta, orduan badakagu, benetan dagoen mugimendu soziala, historian zehar pizkat eratu dena, herri indigenen erresistentzia kontuan hartuz, eta hori eramango dugu literatura kasu honetan. Literatura beste helburu batzuen artean bada gure gizartearen, gure bizitzaren isla bat egitea, ezta? Orduan, benetan ekintza zuzena daukagu ekologian, zergatik ez literaturan. Presentzia gutxi dauka, egia esan. Lehenengo adibide garrantzitsua, Edward Abideen The Monkey Wrench Gang daukagu, 1975ean, eta novela honetan badaukagu ekologista talde bat, 4 pertsona osatu da, eta borrokan egiten dute, estatu batutako natura basatia defendatzeko, ezta? Enpresen kontra, urtegien kontra, ezta? Batez ere, kapitalismoaren eta industrializazioen kontra. Novela hau hartu zen ekologisten bibliatzat, esango dugu. Erzfestek bere bibliatzat hartu zuen, adibidez. Zergatik, novela honetan, historia bat, fikziozko historia bat, baina benetako asko ere badauka. Idazlea, bera egon zen gauza hauek egiten, adibidez, enpresen kontra, urtegien kontra, benetako bizitzen, ezta? Orduan, novelan agertzen dira pasaje pila bat, eta oso zehaztuta azaltzen dira gauzak. Nola saboteatu eskabadora bat, torreko gauzak, ezta? Eta jendeak manualtzat hartu zuen, ezta? Bere irudia erreproduzituz, jendeak hartu zuen, gida moduan. Orduan, hau da, lehenengo adibidea. Ez daude adibide asko literaturan, egia esan. Matxuetan presentzia oso gutxi dauka, adibidea temandik, beste bat hortik, eta normalen ere ideia okerrak transmititzen dira. Lehen esan duguna, ekoterrorismoa, normalen hartzen dute ekologismoaren, muturreko ekologismoaren sinonimotzat, novela askotan, ipintzen dute ekoterrorismoa eta bioterrorismoa elkarrekin. Orduan, badakagu, alde batetik, bizitza defendatu nahi duen mugimendu bat, eta bestetik, bizitza suntzitu nahi duen mugimendu bat. Baina, haiek elkarrekin ipintzen dute. Orduan, ideia nahiko okerrak daude orokorrean. Orduan, itxengo duen eleberriari buruz, hau da, Joker Manate, Richard Mellok idatzita, eta, Edo Erabik hasi zuen bidea jarraitzen du pizka bat. Badaukagu ekologista talde bat, gazteak, eta hainbat ekintzatan parte hartzen dute. Lurra defendatzeko, baina batez ere hemen animaliak ere babesteko. Edo Abiren kasuan, ere ez dago animalien askapena, baina hemen badago. Orduan, hau da, 2004an idatzia, orduan, 21. mendeko gizaki eta naturen arteko harremanak azter daitezke hemen. Orduan, Edward Abiren modeloa jarraituz, baditugu hainbat ekintza, adibidez, espaikin hau, dela zuhaitzetan hiltzeak sartu, gero, presek eta ez mosteko. Orduan, basoak babesteko modu bat. Baina gero, garrantzitsua dena kasu honetan, bada, animalien askapena, animalien babesa, eta horretarako lortu behar dugu pixka bat, pertsonaiek eta idazleak berak animalekin dituen harremanak. Morala, daukagu alde batetik, ideia ekologistak, baina badaukagu, adibidez, ideia espiritualak. Hemen esaten digu, batez ere protagonistek, zergatik defendatzen dutela animaliak natura, haien artean erlazio espiritual bat dagoelako. Ezin dela azaldu, eta hizkuntzarekin. Honekin batera daukagu identifikazio bat. Protagonistek animalekin identifikatzen dute haien buruak eta komunitate handi baten parte ikusten dute, eta beren burua.
ez dira gizakiak eta animaliak. Dira, denak elkarrekin eta haien sentimenduak partekatzen dituzte, haien basati natura. Orduan, bakogu liburuan izaki bizidun guztien arteko konexio bat. Eta ez bakarrik bizidunak, adibidez, harriak, mendiak, ibaiak, denak daude elkarrekin, ezta? Konexio global bat egiten. Hemen esaten dugu DMek, komunitate horren parte izatea, eramaten duela pertsonaiak, adibidez, identifikazio hori, komunitateko parte izatera uresteko moduan, ezta? Orduan, badaukagu, pertsonaia batzuk, 21. mendean, natura nahiko kutsatuta, animaliak hiltzen, zuntxipena edonon. Orduan, badaukagu, harremana, guk eta animaliak gauza bera, ezta? Komunitate baten parte. Zergatik dago garrantzitsua? Beitu. Hemen esaten digute, animaliak hiltzen denean, milioika eta milioika, badagoen oreka bat, gizakien eta naturen arteko oreka bat, eta bueno, animalien artean, hiltzen direnean eta habitata apurtzen denean, badagoela desoreka bat, munduko bakean nolabait apurtzen dela, eta hori ere modu espiritualean. Garrantzitsua da esatea, pertsone batzuek badaukatela haurtzaroko oroimenak edo lotura nahiko esanguratsuak animalekin, txikitan baserri batean bizi izan direlako, animalekin egon direlako beti. Orduan, badago harreman nahiko estua animalien eta gizakien artean. Hori kontuan hartuz, zer egingo dute protagonistek? Animaliengatik borrokatu. Eta badaude ekintza zuzen nahiko txo, liburua zehar. Hauetako bat da, eizaren sabotaia. Orduan, honekin hasi zen animaliak babesteko eta askatzeko mugimendua, eta baitu, esan digu hemen, urtero eizaren erruz hiltzen direla 200.000 animalia baino gehiago. Eta beste batzuk zauritzen dira, eta hau, gizakiak eta animaliak kontorru, ezta? Orduan, zer egiten dute? Hasteko, aseriak askatzen saiatzen dira, trampa bat ikusten duten bakoitzeko, apurtzen dute, ehosten dute, estariek inoiz ez topatzeko. Badago momentu bat, liburuan, protagonista batek aurkitzen duena aseri bat trampa barruan, hiltzen, baina bizirik oraindik. Orduan, sufritzen ari denez, pertsoneak erabakitzen du aseria hiltzea. Oso erabaki zaila da berantzat, eta hiltzen duenean, bere barruan zerbait apurtzen da. Animalien eta gizien arteko konexio hori apurtzen da nolabait. Orduan, ikusten dugu ze garrantzitsua den espiritualtasuna hau pertsoneengan. Gero badago beste adibideat, otsoen eiza sabotaia bat, nahiko handia, Kanadako hegoaldean, eta aktivistak saiatzen dira, eta lortzen dute azkenean, eiza eremura hurbildu, eta haien bizitzak arriskoan ipiniz, zarata pistola batekin, otsoak usatu, eta urteko eiza sabotaia egin. Gero dakagu baleen kasu bat, eta hau benetako gertakari batean oinarrituta dago. 3-4 protagonista joten dira Islandiara, eta hor saiatzen dira 2 ontzi ondoratzen. Urtero 1000 bale edo hiltzen dira dirua lortzeko, eta hauek hori ikusten dute injustiz moduan, ezta? Orduan, nahiko ondo asalduta, edo labekete zuen moduan, dena pauso asalduz, esaten digute nola ontzi bat ondoratu. Orduan, hori ikusten dugu pizkat, hori gida moduan. Literatura ekologista honek badauka xede bat. Ez bakarrik fikzioa izatea, baizik eta benetako bizitzan erantzun bat sortzea. Horregatik pizkat azaltzen digute nola hartu, ezta? Ekintza zuzen hau. Orduan, 2 ontziak ondoratzen dituzte, eta baleen eiza bertan bera geratzen da. Gero badaukate, metodo ilegal hauek, metodo legal batzuekin batera egiten dituzte, pizkat
hobeto, bueno, impactu handiago izateko, eta deiak, panfletoak, albistekin harremanak, manifestazioak eta egiten duzte. Zergatik, ondo dago, adin ustez, animaliak zuzenean askatzea, maiz aldetik, gizaterengan, kontzientzia hori sortu, behar da, ezta? Mundu guztiak, bere partea egiteko. Gero badago laboratorioen kontua. Esan dugu eizarekin 200 milioi edo animalia hiltzen dira urtero, laborategietan 73 milioi edo hiltzen dira. Orduan, zer egiten dute? Animaliak laborategietatik askatu. Baude pare bat adibidez, Kaliforniako Palo Alton, ateratzen duzte katu pila bat laborategitik, eta gero, etxe bat bilatzen diote. Gero ere, txakurrak askatzeko, beste laborategi batean, berdin, azaltzen dute nola egin bar den dena, kamarak nola suntxitu, zer egin bar den makinaria guztia sabotatzeko, orduan, hau ere azaltzen da. Eta orduan, txakur pila bat askatzen dituzte. Orduan, zer da garrantzitsu hemen? Batez ere, fikzioaren eta realitatearen arteko lotura. Badaukagu, alde batetik, benetako arazoak, benetako egoera bat, naturarena, animaliena, gizakiona ere, eta honi erantzun bat ematen saiatzen dira. Claro, esan duena, fikzioa da, baina jendearengan erantzun bat sortu nahi dute. Adibidez, lehen komentatu dudan The Monkey Branch Gang, izan zen mugimendu ekologistaren pizkunde nahiko handia, liburu bat bakarrik, fikzioa. Orduan, honek ere, saiatzen da hori horreko zerbait bilatzen, ezta? Orduan, benetako arazoak, ditugu, benetako kokalekuak, ontzien sabotaia benetako egoera batean oinarrituta dago, beraz, fikzioa eta errealitatea ez daude inoiz. Beti elkarrekin daude, esango genuke. Gero, adibidez, agertzen da The Fox, benetako ekologista bat izan zena, Chicagoko inguruan, bera bakarrik, enpresen kontra ekintza ezberdinak egin zituena, eta beste pertsona batzuk ere badaude. Adibidez, Ubi taldea. Ondori moduan zer esango genezake? Fikzio daukagula, esan duguna, errealitatearen, edo gizartearen isla bat egiteko. Ezta? Ispilu moduan erabiltzeko. Orduan, badakagu, 21. mendean edo 20. mendearen amaieran, gizakien eta beste animalien edo naturaren arteko harremanak, ezta? Kontestu kapitalista industrial batean. Orduan, honi erantzun bat emateko badakagu hori ekintza zuzena eta muturreko ekologismoa. Orduan, ideia pixka bat da hori ulertu nola gizakiak zer egiten duten naturarekin, animalekin, nola motatzen diren 21. mendean, eta ze alternatiba dauden, ezta? Horrei erantzuna emateko. Honetan badakagu esplotazio alde batetik, hilketak, eta beste aldetik, jendea animaliak salatu nahian, lurra salatu nahian, orduan, bada benetako erantzun bat, eta literatura honek egin nahi du hori bildu eta erantzun bat sortu. Eta honekin, hobeto genuke. Eskerrik asko. Eskerrik asko Gorka zure hitzaldiarengatik. Hurrengoa Mikel Urdangarin Irastorzarena izango da. Izenburua gizakia abere hutsa da, Jose Azurmendiren gizaberetsoa giza salbuespenkeriaren aurka. Mikel Urdangarin Irastorza filosofian doktore gaia da Euskal Herriko Unibertsitatean, Jose Azurmendi katedralen baitan. Bere ikerketa lerro nagusia subjektu ereduak dira, zaurgarritasuna, inter- eta eko-dependentziak edota burujabetzak landuz besteak beste. Auzi horiek ardatz hartuta Simone de Beauvoir Norbanakoa eta burujabetza liburua idatzi zuen. Horrez gain, herrigintzako proiektu ezberdinetan ari da eta naiz irratiko kolaboratzailea da. Nahi duzunean.
Non dagoen. Eta Palestina. Bai. Vale. Bueno, arratsalde on denoi eta lehenik eta behin eskerrik asko, antolakuntzako kide ezberdinei kongresu hau antolatzagatik eta nahi bertan parte hartzeko aukera eskaintzagatik. Azterako denbora jarrikoet, ez luzatzearen. Vale, bueno, azaldu duten bezala, gizakia bere hutsa da, Jose Azurmendiren giza bere etxoa, giza salbuespenkeriaren kontra. Hori izango da gaur hizpide hartuko dudan gaia. Jose Azurmendiren subjektu eredua aztertzen ari naiz nire tesi doktoralean, eta, bueno, uste nuen aitzaki politia izan zitekeela, hori azaltzeko, eta kongresu hontako, hizpide eta gai ezberdinekin elkarrezketan jartzeko. Vale, orduan, zein da nire asmoa? Lehenik eta behin argipen bat. Jose Azurmendirentzat, bueno, Jose Azurmendik ez dakit ze pentsatuko luke ni hemen ikusita. Da, bera antiespezismoa ez da izan bere gai nagusietako bat, inondik inora ere, eta onartu behar dut, nire kasuan ere, ez dela gai hau jorratu, eta ez naizela inondik inora ere hontan aditua. Baina, bueno, kongresuaren titularra irakurri nuenean, geu ere animalia, segituan etorri zaidan, Jose Azurmendiren oi hartzuna, hain zuen ere, berak betidanik hori aldarrikatu izan dudelako, giza bere etxoak garela, eta hemen daude liburu ezberdinak hori azaltzen dutenak, eta hain zuten ere, bueno, uste nuen interesgarri izan zitekeela, bueno, geure genealogiak arakatze aldera, berak egiten duen planteamendu hori hemen aurkeztea, eta, bueno, galdetzea edo planteatzea, ea, giza bere etxo hori nola baliatu dezakegun, giza salbuespenkeria hori behintzat auzitan jartzeko. Beraz, bueno, nahiko azalpen deskribatzailea izango da, eta hemen dituzuen liburu hauek izango ditute iturri nagusi. Orduan, zer egingo, lehenik eta behin Jose Azurmendi nor da, pare bat zertzela da emango ditut bere obra ulertzeko funtsezkoa direnak, bigarrenik bere giza bere etxo delako hori azalduko dut, hirugarrenik giza salbuespenkeriaren aurka giza bere etxo hori nola baliatu daitekeen, bueno, zenbait gako eskaintzen ahaleginduko naiz, laugarrenik ez dut uste astirik emango didanik, eta bestela galderen tartean helduko diogu nahi badazue, gizaki eta animalien arteko harremanaz berak esandakoari ere referentzia egin nahiko nioke eta bukatzeko ondorioak azaldu. Argipen bezala, Jose Azurmendik liburuaren titularretik bertatik esan du gizona bere hutsa da, eta gizona erabili izan du bereziki bere hasierako obratan gizakire referentzia egiteko, eta nik bere aipuetan hori mantendu egin dut, baina besterik adierazi ezean, gizona aipatzen duenean gizakia jardungo gara. Zein da Jose Azurmendi? Bueno, Jose Azurmendi 1941 jaiotako zegamar filosofoa da, Arantzazura joan zen ondoren, berak esan duen bezala pobren unibertsitatera, eta gero Europan barna ibili da, besteak beste, frankismo garaian, kanpora alde egin behar izan zuelako. Eta bere obra ulertzeko, da bere obran kokatze aldera giza bere etxoa, uste ezinbesteko dela bi kontu aintzat hartzea. Alde batetik, 56ko belaunaldiko kidea da, eta hain zuen ere bere obra eta bere intuizio planteamendu ezberdinak 56ko belaunaldi horren eztabaida eta testuinguru soziopolitiko horren baitan ulertu behar da, eta bigarrenik obra oso zabala josi du, besteak beste 51 edo 52 liburu, 100 artikulu, eta tartean, hemen aipatutako 3 lan hauek argitaratu izan ditu giza bere etxoari propioki helduta. Baina uste giza bere etxoaren kontzeptua bere obra osoan zeharlerroa dela. Esan dudan bezala, 56ko belaunaldiaren baitan ulertu behar da Jose Azurmendi, eta giza bere etxoaren kontzeptuare hor ulertu behar da, ezta? 56ko belaunaldi 60ko hamarkadan hasi zen bere jarduera politiko eta tartean baita ere filosofikoa garatzen. 60ko hamarkada, Hego Euskal Herrian, frankismo bete-betean, 25 años de la paz delako hori ospatzen zenbaitzuk, baina nolabait testuinguru hortan, bueno, bazegoen sekulako etxipena, gizarteko sektore oso zabaletan, gerra zibila galdu ondoren, sekulako jazarpena, baina hor eman zan, Itziarraizpuruak Euskal Udaberria deitu zion testuinguru bat. Hau da, sekulako berpizte politiko, sozial, ekonomiko, kulturala, esparru oso ezberdinetan,
Eta testuinguru horretan, Jose Azurmendik esaten du, naiz eta esnatzea hori nahiko garratza izan zen, hau da, sekulako esperantzek baino bizi nahi gorri batek bultzatutako matxinada bate izanagatik, bueno, optimismo bat ere zabaldu zen. Hau da, bueno, posible da erregimen hau eraistea, erregimen frankista eraistea, posible da hemen iraultza bat egitea. Eta hor, Jose Azurmendik esaten du, testuinguru hortan planteamendu optimista horien baitan, eta 78ko maiatza ezberdina horien abaroan, bueno, nolabait, gizaki berriarekin, edo gizon, eta kasu honetan sik jarri dut, gizon berri horrekin amesten hasi zirela zenbait kide, ezta? Tartean Juan Mari Torrealdai idatzi zuen iraultzaz lana, 1973an, bere oso gertuko autore batek, eta hau planteatzen zuten, ez zela nahikoa azpiegitura ekonomikoa iraultzea. Hau da, horrez gain ezinbestekoa zela gainegiturak kontzientziak ere iraultzea. Zertarako, gizaki berri bat eraikitzeko. Baketxoa izango zena, arduratxoa izango zena, iraultzailea, kooperatiboa eta. Eta Jose Azurmendik hain zuten ere horren aurrean egin zuen gizaberetxoaren aldarrikapen. Beak nolabait, berak dio, aingerukeria politiko, erlijioso eta pedagogiko ezberdinen aurrean berak egingo du hain zuten ere humiltasunerako dei bat. Eta hemen, liburu honetan, goiburuak berak dion bezala, gizakia abere hutsa da. Eta berak eitzen du, mesedez, errespeta iozue hori, hortik abiatuta eraiki beharko baita gizakiaren lotutako edozein proiektu. Eta zesan nahi du gizakia abere hutsa da delako aldarrikapen horrek? Usted, alde batetik, gizabere txo horrek, eta txo horrek adierazten duen bezala, badago humiltasunerako dei bat, baina badago beste alde batetik, aberetasunaren aldarrikapen. Jose Azurmendik askotan esan izan du, mendebaldeko tradizio besteak beste filosofikoan, eta bereziki modernidadetik aurrera, Descartes eta Enparauek egindako gogoetatik aurrera, nolabait, modernidadean aztu dela gizaki abere bat dela. Eta ondorioz egin diren planteamendu hori, nolabait, kondizio hori ahaztuta egin direla. Eta berak esaten du, gure kultura guztia, beraz juzkaerak eta problemak planteatzeko moduak berak ere, gizona animalia zenik edo animaliatik datorrenik etzekiten mendeetako eta mendeetako tradizioek moldaturik da. Eta horren lekuko da bestea beste natura eta kulturen arteko dualismo moderno. Eta horren aurrean Jose Azurmendik bestelako oinarri bat planteatzen du. Berak dio, gizona, gizakia abere bat da. Gizakia lehenik eta beste ezer baino lehen gizaki bizia da. Organismo bat, animalia bat. Beraz, berak esango du, hori da nolabait, edozein planteamendu erlijioa planteatzerako garaian, violentzia eta bakegintza planteatzerako garaian, naziogintza planteatzerako garaian, edozein planteamendu oinarrian izan beharko duen, edo aintzat hartu beharko den kondizio hori da. Gizakia abere bat da, gorputz bat da, animalia bat da. Gure terminologian esango dugu gizaberetxo bat. Beraz, hortik abiatuta, nik bi galdera planteatu nahiko nituzke gaur, eta bi galdera hauek gutxi asko erantzuten ahalegindu nahiko nuke gaurko hitzartze honetan. Alde batetik zer esan nahi du gizaberetxo horrek, nolabait baieztapen horrek inabardura ugari dituelako, eta bigarrenik, akaso Jose Azurmendik berak egin zuen ez duen galdera bat egin nahi nuke, nolabait hori gaur egungo auzi ezberdinetara ekartzeko, eta da, nola baliatu dezakegu gizaberetxoaren kontzeptu hori, esan dugu bezala testuinguru jakin batean formulatutako planteamendu hori, giza salbuespenkeria auzitan jartzeko eta gizaki eta gainontzeko animalien arteko harremanak berpentsatzeko. Nola baliatu dezakegu kontzeptu hori eta kontzeptu horren bueltako gogoeta ezberdinak, kaso berak egin zituen galderak izanagatik guk geuk gure galdera ezberdinei erantzun bat emateko edo erantzun posible batzuk gutxienez iradokitzeko. Nere ustez, badaude horretarako aukerak. Hain zuen ere, Jose Azurmendiren gizaberetxoa besteak beste giza salbuespenkeria horren kontrako aldarrikapenen bat ere izan dela. Eta berak esango du, berak terminologia erabiliz, giza jainko zerusemearen, eta kasu honetan seme hori literalki ulertzea nahiko nuke, horren kontrako kritika bat ere badela esango nuke, ezta? Berak esango modernidadean erroko aldaketa bat gertatzen dela, ez askotan zen da modernidadea sekularizazio prozesu bat izan zela, eta berak esango du modernidadean egintzena izan zela nolabait jainkoaren lekua ordezkatu. Hau da, jainko hori eraitsi zen, jainko erlijioso bat ustez eraitsi zen, bigarren modernidadean bereziki, baina horren aurrean gizakia bilakatu zen jainko berria.
Berak esan du, salbatu beharrean dago gizonaren posizio privilegiatua izatea. Hau da, gizakia kokatu zen, nolabait posizio privilegiatu horretan. Eta nola egin daiteke hori? Eta berak esaten du, hainbat dualismo, nolabait moderno ezarriz, ezta? Tartean dago naturaren eta kulturaren arteko dualismo. Berak esango du, dena bi partetan banatzen da. Gizona eta kasu honetan literalki eta beste guztia. Hau da, bereizketa terminologiko bat egin behar da, baldin eta gizakia jainko berria bilakatu beharko badegu, gizakia eta gainontzeko guztiaren artean. Eta horrek beste hainbat dualismo ere ekarri zituen. Hau da, besteak beste, zeintzuk dira beste guzti hortan zein kokatzen ditugu? Natura eta tartean beste animali guztiak ere. Eta zentzu hortan, berdefinizio bat ematen da gizakiarena. Ordura arte Aristotelesen definizio famatoren baitan zun politikun bazegoen aberearen kondizio hori barne hartuta definizio horretan. Baina Descartes eta hauekin segida emanez, nolabait emango da, nolabait ez da soilik definiziotik hori baztertuko, baizik eta kontra jarri egingo dira gizaki izatea eta animali izatea. Berak esango du, gizaki izatea ze bilakatuko da, animali ez izatea. Eta orduan berak dio, aberekiko bere diferentzian enpeinatu da beti gizona. Gizakien artean beste bat, baina guztietan bera nagusi. Barkatu. Gizatasuna desaberetzearekin ulertuz, edo parekatuz. Hau da, gizatasunen aurrera egitea da desaberetzea. Gizaki izatea da abere ez izatea. Eta zentzu hortan, berak ironikoki aipatzen duen bezala, eraikitzen da giza jainko zeru seme bat. Bera dio, oi gizona, gizon galanta, ai, zeru semea. Nolabait, ironikoki azaltzen duen bezala, nolabait, fikziozko sujetu bat eraikitzen da. Eta horren aurrean, giza beretxoaren aldarrikapen horrek nola jartzen du auzitan giza jainko zeru seme delako hori. Nik azpimarratu nahiko nituzke 3 elementu nire ustez interesgarriak direnak eta giza salbuespenkeri hori auzitan jartzeko balio dezaketen. Lehenik eta behin, badago aldarrikapen bat, eta da lurreko gizaberea dela eta ez zeru semea. Hau da, gizaberetxo horrek, askotan berak azpimarratzen du eta parekatzen du gorputz bat dela. Hau da, gizabere bat da, gorputz bat da, gorputz kokatu bat da, eta ondorioz, esango du, lurtarra da. Ez da zeruko gogo bat, baizik eta gorputza nolabait lurrera sustraitzen gaitu eta lurrera errotzen gaitu, ezta? Beraz, berak behin eta berriz azpimarratzen duen bezala, gizabereak geran neurrian lurrekoak gera, ez gera zerukoak. Berak dio, zergatik ez dugu maitatuko gure haragi hau, abere hau, gure gorputz honetan mundua, kosmos guztia. Ez algara gure lurra, gure lurreko aberetxoa. Ezta, beraz, behin eta berriz azpimarratuko du lurreko aberetxoak. Gera, ez gera, nolabait zeruan kokatutako espiritu hutsak, ezta? Eta berak behin eta berriz azpimarratzen du hori humiltasunez onartu egin behar degula, ezta? Eta zentzu hortan ekartzen du ona aipu bat 2009ko beste lan batean oso interesgarria dena, ez? Esaten du Gandiagarekin elkarrezketan. Zenbat humiltasun? Eta humiltasuna nondi dator? Humusetik, hau da, lurretik, baxutik. Hau da, berak, eta hemen ez dakit Jarauiren obra gertuko da zuen, baina berak humusitate hitz egiten du, humusa nolabait erdigunera ekartzen du, niri oihartzun hori etortzen zait, baina hor badago nolabait azurmendik uztartzen ditu humusaren baitan humiltasuna eta lurra. Hau da, guk humiltasunez onartu behar dugu lurrekoak garela. Beraz, ikusi dezakegu, jainko bilakatutako eta nolabait denen gainetik kokatutako jainko berri hori, edo sujetu gorpuzgabe hori auzitan jartzen dela, lurrera ekartzen duela, eta nolabait gainontzeko izakiekin parez pare kokatzen duela azurmendik. Baina horrek badu bigarren elementu bat, eta hau, akaso gora ekarriko dut. Horrek badu bigarren elementu bat, lurrekoak garen neurrian, gizakiaren posizio privilegiatu hori auzitan jarri da, lehen esan dudan bezala, eta horrek bestelako, lur horretan dauden bestelako izaki bizidunekin, eta beste animaliekin ere nolabait parez pare kokatzen gaitu, ezta? Eta zentzu hortan azurmendik esaten du, gizaberetxoa, bera ere aberetxo bat den neurrian, bizitzaren arbola edo familiako partea dela.
Hau da, beste abereen ahaidea dela, beste abereen senitartekoa dela, ezta? Berak dio, bizidun guztiak dira, gizona barne, kondairazkoak eta senitartekoak. Astoa, zaldia eta zebra lehengusuak badira, oioa eta zapelatza bestengusuak dira, eta otsoa eta ardia herengusuak. Bizitzaren arbolaren fruituak denok, eta fruitu horietatik mantentzen gara. Elkar jaten duten familia gara. Arbola horrek taxutzen gaitu. Beraz, biztako dan bezala, senideen artean ez du planteatzen erlazio harmoniatxu bat, berak dio elkar jaten duen familia gara, baina senideen edo aide gisa kokatzen ditu gainontzeko izaki bizidunak eta tarten gainontzeko animaliak ere. Eta ez soilik nolabait erreinu naturalean biologikoki edo naturalki, naiz eta kontzeptu hauek kakotxa artean jarri behar diren, berak esango du kulturalki ere gizaberea abere bat dela. Zergatik, gizabereak bere bizitza, bere nortasuna, aberen bueltako metafora eta erreferentzien arabera ulertzen duelako, ezta? Eta zentzu hortan esaten du, rurala da gizakiaren kultura, bere bizitza ulertzeko modu osoa. Eta ez dauka beste eskemarik bere bizitza ulertzeko rurala baino. Eta animaliekiko erreferentzian bera da giza aberea. Hau da, giza abereak gera kulturalki ere, simbolikoki ere. Zakurra, behia, soroa, zelaia, arbola izaten diren bezala. Horiek bere lagun izan ditu, eta hortik landu du bere kultura. Beraz, nolabait, gainontzeko abereak lurrekoak garen neurrian, gure senitartekoak dira, nolabait, bai naturalki eta baita esango dugu kulturalki edo simbolikoki ere. Beraz, bistakoa den bezala, nolabait, auzitan jarri du gizakiaren posizio privilegiatu hori, eta bide batez, ematen du bide edo ematen du irikitzen du zirrikitutxo bat, gizakiaren eta gainontzeko abereen arteko nolabait bereizketa hierarkiko hori ere egin batean behintzat auzitan hartzeko. Eta hor bada hirugarren elementua nik uste interesgarria dena. Berak dio modernidadean beste fenomeno bat ematen dela, ezta? Edo aurrekoari lotuta, hau da, gizakia jainkoa izango baldin bada, singularrean deklinatuta, gizaki hori jainkotu egin behar da. Eta gizaki hori jainkotzeaz batera zer egin behar dira, gainontzeko guztiak gutxietxi eta azpiratu jainkorren azpian egongo baldin badira, ezta? Beraz, kontua ez da, hor ematen da operazio bikoitz bat, ezta? Alde batetik, gizakia jainkotzeko aldarrik esaten da esklusiboki razionala dela, razionaltasuna, nolabait razionaltasun matematikoarekin berdintuz, baina horrez gain, nolabait gainontzeko guztiak gutxietxi eta azpiratze aldera beste operazio bat egiten da, eta da, razionaltasun esklusiboa aldarrikatzen dela. Hau da, ez da besteak baino razionalagoa dela edo adimentsuagoa dela, baizik eta bera da adimenaren, argiaren, eta nolabait razionaltasunaren jabe esklusibo bakarra. Eta beraz horren ematen da dikotomia bat, ezta? Nolabait gizaki izango da argia, argi absolutoa, gizaki izango baldin bada, eta nolabait prozesu politiko adibidez ezberdinak gizaki hori argitzera begira nolabait planteatuko dira, eta gainontzeko guztia, jainkorren azpian kokatu dugun gainontzeko guztia, izango da ilun absolutoa. Besteak beste, makina automata batzuk, nolabait, automatismo biologikoen bitartez, arituko direnak inolako, balen aipatzen zenuen, autonomiarik ebazmenik gabe. Eta hain zuen ere, Azurmendi alegintzen da hori hausten. Eta hori hausten du bi aldetatik. Alde batetik, aldarrikatuko du gizakia ez dela salbuespenezko gizaki bat, nolabait gainontzekoekiko bereizketa radikal bat ten baitan ulertzen dena, ezta? Eta horretarako hiru elementu azpimarratzen ditu. Alde batetik esan du, ustez gizakiaren salbuespenezkoan diren dohain ezberdinak, adibidez, tresnen ekoizpena, edota traditzeko gaitasun hau, De Gaulletik hartzen du, De Gaulle txinpantekin eta indako ikerketa ezberdinetatik hartzen duen elementu bada, hau da, ikusi, ikasi, eta ikasitako hori traditzeko, hau da, transmititzeko, hau da, kulturarako gaitasuna esango du, ez dugu gizakiok bakarrik, eta gaitasun hori aberezkoa da, beraz ez da salbuespenezkoa, ez da? Eta beraz, azpimarratuko du behin eta berriz, kulturaren eta naturaren artean, gizaki eta gainontzeko animalien artean, ez daude diferentzia fundamentalak, ez dago dikotomia erabatekorik, diferentziak egotekotan graduzkoak daude. Horrek ez du esan nahi berak esango du, diferentziak egon ez daudenik, esango du, diferentziak egon badaude.
baina beste animali guztien artean dauden bezalaxe. Eta berak dio, bereizgarriak errinozeronteak ere baditu bereak, nabarmen xamarra gainera. Gizona beste abere guztiengandik desberdina da, baina abere guztiak dira beste guztiengandik desberdin. Beraz, diferentziak egon badaude, baina ez dira erabatekoak, nolabait animalien artekoak dira. Eta horrek bainaz badu beste elementu bat, eta da, nolabait, gizakiaren ustez salbuespenezkoak diren dohain horiek aberezkoak diren neurrian, ustez salbuespenezkoak diren dohain horiek beste abereek ere badituzte, ezta? Eta zentzu hortan berak dio, De Gaullekin eta Darwinekin ikasi duela, abereak ez direla inolaz ere genetikoki programaturiko automatak, aktore itxuak, baizik eta lantzaren arabera jokatzeko ebazmena eta erabakimena dutela. Besteak beste, irudimena, oroimena, autokontzientzia forma batzuk, traditzeko eta tradizioak eraikitzeko gaitasuna, eta abar. Eta zentzu horretan, argitze aldera, berak gizaki animalia dela aldarrikatzen duenean, ez du planteatzen hori nolabait gizakia gutxiesteko. Berak esango du hori nork planteatzen du, edo nork ulertzen du hori, hain zuen ere, animalien kontzeptu basua dutenak. Eta berak esango du, gizona aberea dela esan eta nola irudi dakioke inori gizona behititzen denik. Nork ezagutzen du ezer goragorik. Beraz, ezer goragorik ezagutze ez badegu, nolabait beste animaliak ez dira gu baino, txiago. Beraz, eta denboran aurrera egin dedanez, hor dauden ere ustez zenbait elementu. Gizaki eta animalien arteko erlazioaz ez du apenas hitz egiten, artikulu batean egiten ditu aipamen batzuk, eta nahi badazue gero galderen tartean sakonduko dugu, eta azkenik ondorio gisa eta pixkat sintesi gisa 3 elementu. Alde batetik aipatu dugun bezala, Azurmendiren obran badago zer derrodan aldarrikapen bat, gizakia abere hutsa da, eta horrek nire ustez, nolabait giza salbuespenkeria hori, edo berak esango du giza jainko zeruseme hori auzitan jartzeko zenbait aukera eskaintzen ditu. Eta nik 3 elementu azpimarratu ditut. Bat, lurreko gorputza aberea da, ez da gogo zeruseme bat. 2, lurrekoa da neurrian, gainontzeko abereak naturalki eta kulturalki senitartekoak ditu, aideak, eta 3. Nolabait hor diferentzia fundamentalak baino graduzko diferentziak daude. Gizakiaren ustez salbuespenezkoak diren dohain horiek animaliazkoak dira, eta ondorioz animaliak ere badituzte dohain horietako asko, eta beraz ez dira gutxiago ere. Beraz, honekin borobilduko dut, eta, bueno, gero galderetan sakonduko nahi badzu. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko Mikel zure hitzaldiagatik eta hurrengoa Irene Barañanorena izango da. Beraz, ea etortzen den horatzean dagoelako kabina. PowerPoint orokorrian dago. Gauza bat. Vale, ja. Bai? Euskaraz dago? Iba, bueno, berdin dira. Bai, klase. Hemen ikusten zaket, nire PowerPoint. Ez, hemendik egin beharko duzu. Vale. Bueno, aurkeztuko zaitut lehenengo azpizkoretan. Vale, Irene Barañano Diazen hitzaldiaren izenburua,
Bilboko mugimendu antitaurinoaren historia da. Irene Barañano Díaz es traductora de profesión y estudiante de periodismo por vocación, especializada en la comunicación multimedia. También prepara su doctorado en comunicación social con un análisis sobre las subjetividades del movimiento de liberación animal en el Estado español entre 1982 y 2022. Además, dedica su tiempo libre al activismo antiespecista en el entorno de la comparsa antiespecista Piztiak y el grupo de militancia animalista. Nahi duzunean, Irene. Muy bien. Arratsaldeon, ni Irene Barañano naiz, EHUko ikaslea eta doktore gaia, eta Bilboko mugimendu antitaurinoari buruz hitz egingo dizuet. Askotan iruditzen zaigu, tauromakiak ibilbide oparoa duela historia luzea, baina hori da, edabidetatik, mundu taurinotik garrantzi handia eman zaiolako, eta iruditzen zaigu mugimendu antitaurinoak ez duela ia ibilbiderik. Baina egia da, tauromakia existitzen denetik, erresistentzia batzuk existitu izan direla, eta beraz, esan dezakegu, mugimendu antitaurinoa... Ez dago ondo konpartituta. Ai, bale. Barkatu, Vale, a ver. Ointxe bertan. Vale. Horreme? Berriro. Vale. Berriro hasiko naiz, bale? Etxekoek ere entzuteko. Bueno, Irene Barañano naiz, EHUko ikaslea eta doktore gaia eta Bilboko mugimendu antitaurinoari buruz hitz egingo dizuet. Askotan iruditzen zaigu, tauromakiak ibilbide edo historia oparoa duela luzea, baina hori da, edabidetatik eta mugimendu taurinotik garrantzi handia eman zaiolako. Baina egia esan, mugimendu antitaurinoaz ez da ia ezer esan, baina, klaro, tauromakia existitzen denetik, erresistentzia batzuk existitu izan dira, eta beraz, mugimendu antitaurinoa tauromakia bezain zarra da. Nik ezin dut orain mugimendu antitaurinoaren historia osoa kontatu, eta horregatik Bilboko historiara mugatuko naiz. Eta horrez gain iruditzen zait, seguru asko agian, ez duzuela ezagutuko naiz eta Bilbokoak izan, baliteke Bilboko mugimendu antitaurinoaren historia ez ezagutzea, erabideek ez diotelako ia koberturarik eman, eta beste alde batetik, iruditzen zait Bilbon bi mugimenduren historiaren zati garrantzitsu bat finkatu zala. Eta mugimendu horiek dira mugimendu antitaurinoa eta mugimendu antiespezista. Eta gainera eskutik egin dute bidearen parte hori. Baina hasiko naiz, kontatzen, nondik datorren tauromakia, oso labur. Tauromakia erromatar garaitik dator, gladiadore jokoetatik. Gladiadore jokoak joko hitza oso inusentea da, baina joko honetan animalia asko hiltzen ziren. Bai pertsonak, bai hartzak, txakurrak, zaldiak, zezenak, oso basatiak ziren. De hecho, saiatzen gara zezen plaza bat eta koliseo romano bat ezberdintzen, eske oso antzekoak dira. Horretatik datozelako. Baina, klaro, kristautasuna heldu zanean, erromatar garaia, erromatar imperioa erortzean, kristautasunak esan zuen, bale. Baina, gizakion bizitzak sakratuak dira eta mesedez ez hil jendea, gladiadore jokoetan. Eta, klaro, leku gehienetan eragina esan zuen horri. 16. mendean, Pio Bosgarrena aita santuak zezenketak debekatu egin zituen euren krudeltasunagatik. Gizarteak krudeltu egiten zituztelako, baina, Espainiak eta beste herrialde batzuek esan zuten, guri bost. Geroago, Espainol imperioa erortzen ari zenean, Espainiak oso irudi kaskarraztekan nazioartean. De hecho, nazioarteko komunitateak horrela irudikatzen zituen
espainolak. Krudel bezala, toreroak odolzale gisa, bruto hitza asko erabiltzen zuten, eta testuinguru horretan espainolek, espainolen morala apurtxo bat altatzeko, zezenketei bombo handia eman zieten. Zezenketak erabili zituzten moral espainola altatzeko. Eta horregatik sortu ziren, Las Corridas Taurinas. Zezenketen urrezko garaia izan zen, eta zezenketen urrezko garai horretan eraiki zen Bilboko lehen zezen plaza. Ez da intzarra, pentsatzen badugu, 100 piko urte ditu. Egurrezkoa zen, eta zu hartu zuen, 100 urte baino lehenago. Ez dakigu zu hartu zuen, edo norbaitek eman zion, baino egiten. Eta zezen plaza hau, zezen plaza honetan, zezenketa asko eta asko egin ziren, corridas patrióticas para levantar el imperio español que se estaba cayendo. Miguel de Unamuno filosofoa bizitatu zuen plaza hori. Miguel de Unamuno bilbotar idazle eta filosofo antitaurinoa izan zen, eta bera antitaurinoa zen, baino ez zoilik zezenek krudelkeriarik ez sufritzeko, aipatzen du, pobres toros, baino batez ere, antitaurinoa zen, gizarteak krudeldu egiten zituelako tauromakiak. Taurino batzuek esaten dute taurinoa zela. Eta horregatik ikerketa apurtxo bat egin dut, eta testu batzuk adibidez, apurtxo bat nazgarriak dira. Gizarteak kritikatzen du zezenketen krudelkeria aipatuta. Baina adibidez beste testu honek argi uzten du antitaurinoa zela. Torero batek antza gutun bat idatzi zion, eta hau da Unamunoren erantzuna. Eta honetan argudio antitaurino asko ematen ditu, eta irakurtzera animatzen zaituztet, oso erraz irakurtzen dalako, eta gaina nahiko barregarritxoa da. Unamuno, 1926 urtean hil zan, antza istripuz, falangista baten bizitan. Eta Unamuno hil eta 3 urte pasazien horretan, hau da, gerra zibilean, 17 jaialdi tauromakiko egin ziren biztanlearren. Izan ziren 10 zezenketa, 6 nobilada eta jaialdi benefiko bat. Jaialdi benefiko asko egiten ziren garai horretan, Frankoren aldekoek propaganda patriotikoa egiteko erabiltzen zituztelako zezenketak. Esaten zuten, gerrako zaurituentzat dirua biltzeko zela, eta ez dakigu, baliteke horrela izatea, ez dakigu. Baino batez ere propaganda patriotikoa egiteko erabili zituzten. Datu bitxia da, baino 1929tik, hau da, frankismo osoan zehar, 14 urtez berako gazteek, zezen plazetarako zarrera debekatuta izan zuten. 29. urtean, aurrak antitaurinizatzeko legea egin zen, eta hain zuzen ere izan zen, krudelak iruditzen zaizkielako, eta etzituztelako aurrak krudeldu nahi. Baina 1980ko hamarkadan, Corcuera barne ministro sozialistak legea berriz aldatu zuen, eta orain autonomia erkidego bakoitzak erabaki aldu, aurrak zezen platesetan sartu aldiren edo ez. Hau, ministro sozialista batek egin zuen, eta, Codina Segoviaren liburua irakurtzen badozue, bertan esaltzen du oso ondo nola sozialistek hasiera batean zezenketen kontra egin zuten, zezenketek herria lokartu egiten zutelako, el opio del pueblo. Baina, orain antza aldatu da, eta Bilbon, de hecho, nahiko txo. Testu inguru honetan, 80ko hamarkadan, hasi zen, egungo mugimendu antitaurinoaren indar berritzea, frankismo ostean, trantsizio garaian, talde txikitxo batekin.
Grupo de Defensa animatzen talde hori. Ezkerraldea inguruan, Bilbo inguruan mugitzen zen, eta beraiek deitu zuten lehenengo manifestazio antitaurinoa Biztanlegaren aurrean. Manifestazio honek 300 bat manifestari bildu zituen, Valladolidetik etorri ziren, Valentziatik etorri ziren, baino egia esan manifestazioa deitu zutenek, nabaritu zuten medioen kobertura eskatsua. Adibidez, albiste hau batera zen, baino asko ez ziren atera. Eta orduan mediotara jo zuten. Esatera, oie, zergatik ez duzue gehiago kubritu gure manifestazioa. Eta mediok erantzun zieten, bale? Nahi baduzue edabide gehiago izatea, egin zehose ikusgarri, egin zehose legez kanpokoa, eta aterako zaituztegu gehiago mediotan. Eta orduan talde honek apuntatu zuen, eta horrengo urtean ekintza zuzenera jotuen. Ekintza zuzen honetan, 98. urtean, protagonista bat dugu, ekintza zuzena egin zuena, Litri toreatzailearen furgonetari margo gorria botazion, eta hemen dugu, bueno, gaur egun, ekintza honen protagonista Gaizka Pozero dugu, eta bere testigantza entzungo dugu. Labur-laburtsua da, eta, bueno, politeru eta zait, zuek lehen eskuz entzutea. Oi. Entzuten da? Ez. Ez dakit nola egin entzuteko. Bueno, bestela nik kontatuko dituet. De hecho, hemen daukago protagonista, baino ezin gara nesasko luzatu, gero erantzunen txandan ingo du. Bueno, kordon poliziala saltatu entzuen, eta furgonetari margo gorria botazion, eta horrek lortu zuen sekulako islabena edabideetan. Claro, honek karri zuen, ekintza zuzena egin zuen pertsona atxilotzea, plaza barbura sartzea, eta, bueno, poliziak ez zuen oso ondo tratatu, esango dugu, plaza barruan. Baina horrek bai ekarri zuen aldaketa bat, eta geroz eta manifestazio jendetsuagoak egiten hasi ziren. Hau 2000. urtea da, 2000. urtean esen ekintza zuzenik egin, baino arazo izan zen, justo manifestazioaren bezperan manifestazioa egiteko baimenak kendu zietela. Baimen hori kendu zietenez, manifestazioaren deitzaileek abisatu zuten. Oie, hau manifestazio hau orain ilegala da, baino berdin egingo dugu. Eta, bueno, orduan, deitzaileak atxilotu zituzten, saietz bat hautsi, eta berriro ere mediotan sekulako itzala eukizuen. Urte horretan bertan, ikusita, mediotan agertan ari zirela eta fuerte ari zirela, sortu zen Klub Antitaurino y Animalista de Bizkaia. Eta, pertsona manifestazioaren deitzaileek sortu zuten, eta hurrengo urtean, animalisten botoa nonbait islatzeko, 2003. urtean, alderdi politiko animalista hau sortu zuten. Bilbon sortu zen, jende askotaki. Partido antitaurino zen, garai batean, eta lehenengo hauteskundetan ziren 600 botora heldu. Partido honek evoluzio nahiko positiboa eukidu, eta orain 2015 urte inguruan, 2015-2019 lortu izan ditu 1.000.000 pasa boto ere. Baina, ja aldatu izan dira, ja ez da antitaurino hitza bere izenean, bezik eta aldatu dute animalista, orain ingurumena ere sartu dute beren izenean. Eta, Bilbon, bi kolektibonez gain kolektibo gehiago izan dira, adibidez,
ekintza gehiago ere izan dira, adibidez, ekintza honetan 2010ean 125 pertsonek parte hartu zuten, zezen handi baten irudikapen egiten, eta beste, ekintza hau Anima Naturalista Kasi Internazionalak antolatu zuten beste talde batzuekin batera, eta beste ekintza batzuk ere egin izan dira. Oso gutxi geroago, Piztiak taldea sortu zen, Bilboko esfera antiespezistaren inguruan. Hurrengo urtean, konpartsa bihurtu zen, eta talde honek oraindik dirau, eta Bilboko jaien antolakuntzan lan egiten du. Orduan, jai geroko antolakuntzan lan egiten duenez, eta gainera, beste aldetik, animalien defentsan lan egiten duenez, noski, tauromakiaren inguruan lantxo batzuk egin ditu, manifestazioak eta beste aldarrikapen batzuk. Por cierto, aurten lortu dute Bilboko Konparten Federazio osoa antitaurino deklaratzea. Hauek beste manifestazio batzuk dira, urtetan zehar Bilbon egin direnak. Eta 2019 urtera, heltzen gara, urte hau mugarria izan zen, zeren udalak lizitazio bat atera zuen Bilboko zezen plaza kudeatzeko. Lizitatzaile bakarra BMF Toros ganadutegia izan zen, eta akordionen bitartez 230.000 euro ordainduko dizkio urtero udalari, zezenketak eta bestelako gauzak zezen plazan antolatzen truke. Akordio horren ondorioz behartuta daude urtean, ez dakitzen bat zezen hiltzera, oraingoz 105 zezen hil dituzte ja, eta ez egiten ez badu gutxi, lizitazio hori amaitzen ez bada, gutxienez 528 zezen gehiago hilko dituzte, gutxienez. Eta, tauromakia Bilbon duen evoluzioa ikusita ez dela oso errentagarria. Eta aipatutako KAP taldeak, Kluba Antitaurinoak, 2000 urtean sortu zen horrek, ikusi zuen lizitazio hau etzela errentagarria izango. Eta horregatik, lizitazio horren kontra egin zuen, baino bide juridikotik. Epaiketetara jo zuten, esateko lizitazio hau ezin dugu aurrera eraman. Kontua da, epaiketa galdu zuela, eta epaiketa galdu zuenez, 26.000 euroko izuna jarri ziotela, eta KAP desagertu behar izan zen. Orduan, 22 urtez, aritu da 2000 urtetik 2022 urtera, abuztuko manifestazio antitaurino hori antolatzen, baino, izun honen arira, desagertu behar izan da, eta, orduztik, beste kolektibo batzuek hartu izan dute manifestazio hori antolatzen ardura. De hecho, hemen dago titularra, nola desagertu inda KAP taldea, 22 urteren ondorez. Eta hori ikusita, 2023 urtean, animalista kolektiboak ikusizun, bale. Zezenketen arira zehoz egin behar dugu. Eta gainera, hasi dira, taurinoak, ekainetik zezenketa gehiago egiten. Iban Fandino toreatzailea izen, eta memorial bat egiten diote urtero orain, antza, ekainetik. Orduan, zezenak torturatzen dira urtero plazan ekainetik. Orduan, 2023an hasi zuten La Última Embestida kanpaina. Manifestazio batekin, eta guzti. Hau da mugimendu antitaurinoa orain arte duguna, eta lorpentxo batzuk ikusi ditu mugimenduak. Batez ere 2022an nabariak izan dira, lehen aldiz, betidanik zezenketak, Bilboko zezenketak betidanik telebistan eman dira, eta aurten lehen aldiz ez dira eman. Gainera, aurten ikusita zezenketek ez dutela publiko askorik, zezenketa egun bat kendu dute. Horrek esan nahi du, 8 egun bakarrik egingo dituztela, eta horrek esan nahi du, 6 zezen salbatzen direla urtero.
Gainera, orain arte udalak sarrerak erosten zituen bueno, oparitzeko. Eta orden, beraiek esan da, ez dute egin. Gainera, Bilboko udal musika banda betidanik joan izan da zezenketetara, eta aurten ez da gertatu, eta otarinoak kexatu dira. Eta azkenik, zezenketak beti izan dira aste nagusiko programazio ofizialean, eta aurten ja ez dira gertu. Eta gainera, bueno, gizarteak erantzun egin du. Kartel guztiak agertu dira margoztuta. Eta, bueno, orain ja Bilbotik aterako gara, ekimen hau ez da Bilbo mailakoa, baizik eta estatu mailakoa, eta orain ekimen honek bilatzen duena da tauromakiari babes konstituzionala kentzea. Izan ere, oso zaila da hiri batean tauromakia abolitzea 2013 urtetik babes konstituzionala duelako. Eta orduan orain agertu den ekimen honek bilatzen du 500.000 sinadura bilatzea 9 hilabetetan, eta hori lortzen bada, teorian, tauromakiari babes konstituzionala kenduko zaio, 9 urtez babestuta egon ostean. Eta, bueno, asko zerrazagoa izango da orduan, hiri batetik edo zezen plaza batetik Bilbon dugunaren moduko listazioak kentzea. Eta, bueno, hau esan da dana. Galderarik badozue, iruzkinik, kritikarik, egin dezakezu. Hau da nire emaila, ere egin diazu. Eskerrik asko, Irene, zure hitzaldiagatik. Eta, bueno, orain tarte bat daukagu galderak egiteko. Tenemos un rato para hacer preguntas. Si alguien quiere preguntar algo. Vale, ni hasiko naiz orduan. Gorkari galdetu nahi nion. Hasieran aipatu duzu eleberri honetan, deskribatzen dela animalien eta, bueno, gizakin eta gainontzeko animalien arteko harreman espiritual bat, ez? Haien arteko komunitate espiritual bat ezartzen duena ongi ulertu baldin badut. Eta galdetu nahi nizun, ea modu zehatzagoan deskribatzen den zein den harreman espiritual hau. Esan nahi dut, hierarkiarik gabeko harreman espiritual bat da, edo zein da zehazki izaki guztiak lotzen dituen elementu espirituala? Bai, ez da zehazki azaltzen, baina eleberriak eta edorabidenak eta guztiak mugimendu ekologistak hartzen duzko ekologismo tip ekologi ditzen dena, anarkismo berdea, izan ere, anarko-permitibismoa da, denon moldaketa da, idea bat emendik bezala desberdindik. Orduan, jerarkiaren deustapena hori denek batzen dute. Orduan hori beti hartuko dute. Baina ez da zehazten beti zelako modu espiritualean. Orduan dago eskotor. Vale, eskerrik asko. Mikeli galdetu nahi nion, konturatu naiz, aipu batean, Sormendiren aipu batean, erabiltzen zituela bi hitzak, abere eta animalia. Orduan, galdetu nahi nizun, ea bi hitzen hauen artean desberdintasun kontzeptualik dagoen, edo sinonimoki erabiltzen dituen. Ze, iruditu zait, ez dakit agian ez da horrela izango, baina iruditu zait agian animalia hitza kategoria biologiko bezala erabiltzen duela gehiago, deskribapen biologiko bezala, eta abere hitzak beste kutsu bat daukala. Azaldu duzuna, ez, lurrarekin daukan harremana, edo nolabaiteko apaltasun kutsu bat,
aipatu zuna Aristotelesen txoban politikon kutsu honekin, ez dakit horrekin identifikatzen duena bere hitza, edo ez badago desberdintasunek eta bi hitzak berdin erabiltzen dituen. Bai, bueno, eskerrik asko galderagatik, eta bueno, nik uste dut galdera oso interesgarri, eta guk eta aparteko erantzunik egia esan. Azurmendi kasuan, nik uste dut, bueno, euskaraz definizioz, aberea okerretan dago da, animali domestikatu, ez? Guaztu egiten domestikatua, definizio hartu bali badago, baina kasu da, azurmendiren kasuan esango nuke, biak sinonimotzat erabiltzen dituela, eta berak etengabe abere txo horri ere sekulako esangura filosofiko desenteko ematen diot, uste dudalako bere humiltasunako egiten dut hori ondo zikitzaten duela. Kasu honetan, ez dakit, pentsatu beharko nuke, baina uste dut askotan abere txo erabiltzen du, gero abereari referentzia egiten dionean beste animaliekin egiten ditu konparazioak eta beste, beraz, nik uste dut sinonimo bezala erabiltzen dituela, baina pentsatu beharko nuke eta berriz aztertu beharko nuke hori. Vale, ni esker. Bai, galdera bat. Bueno, igual creo que se escucha. Para los que están en online. Muchas gracias. Gracias a los tres. Mi pregunta es para Irene. Me preguntaba en la historia que marcas sobre el movimiento pues, taurino y antitaurino, que van obligatoriamente pues, de la mano. Si también has podido rastrear algún momento en que la reacción de los que apoyan la tauromaquia ha sido más visceral, cruda a lo largo de estas últimas décadas, frente al éxito de las acciones o de los logros que ha logrado el movimiento antitaurino. Si has podido identificar algún periodo en donde realmente como haya habido pues mucho juego sucio entre comillas. Lo pregunto también porque en la comida, cuando firmábamos la petición legislativa, pues siempre suele haber trampas de poner DNIs falsos y demás como para boicotear este tipo de iniciativas. Creo que eso está más o menos orquestado, ¿no? Siempre ha habido una especie de guerra sucia en este tipo de cuestiones. Entonces quería preguntarte sobre todo eso, si ha habido algún momento donde la acción haya sido mayor, si ha ido creciendo o si se ha ido calmando. Agradezco la pregunta. Voy a hablar desde las sensaciones que tengo porque no he investigado realmente tan a fondo el tema de la ración taurina, pero sí por los testimonios que me han llegado, la reacción igual de antes tendía más al enfrentamiento cara a cara, bueno, pues los insultos, al enfrentamiento en la misma manifestación. Todavía se ven, ¿eh? Yo he llegado a manifestaciones el año pasado y todavía pues, hay dedos en alto, hay algún insulto, pero diría que en los primeros años sí que había incluso detenciones por llegar a las manos y ahora se tiende más a ese tipo de juego sucio de boicotear. Este año, además, la ganadería, viendo la poca respuesta que tiene la tauromaquia en Bilbao, ha tirado por la vía de hacer una campaña, de fomentar la tauromaquia, una campaña publicitaria enorme. O sea, la respuesta, digamos, que ha cambiado. Antes se defendían cara a cara, llegando a las manos de una forma más violenta, digamos, y ahora lo hacen más por una vía más administrativa, más que la bien, más bueno, hacemos una campaña publicitaria, igual pues boicotean firmas, se ha cambiado la estrategia. Igual, no sé, igual hay gente aquí que puede responder incluso mejor que yo porque ha vivido la época. Bueno, muchas gracias a todos los ponentes.
y yo quería hacerle otra pregunta a Irene. No sé si ha estudiado o ha profundizado en por qué surgen todos estos grupos, ¿no? Y sobre todo en la relación con los movimientos, con los grupos animalistas, proteccionistas, ¿no? De su época, en ese contexto dentro de España y también fuera, ¿no? ¿Qué relación tenían? ¿No? Y la otra cosa, que era una pregunta que, que me planteo, ¿no? De cara a, bueno, no la desaparición, ¿no? Pero, si no me equivoco, debido a una multa, ¿no? Club Antitaurino, ¿no? No sé si debería desaparecer o... Bueno, eh, sería una pena que se perdiese, sobre todo el archivo digital, que es todo el material que se ha generado en las redes sociales, ¿no? Porque hoy día, pues, toda la gente que hace trabajo desde la antropología, las ciencias sociales, ¿no? Hace eh, eso que se llama etnografía digital, ¿no? Que tenemos de todos los movimientos sociales de hoy día, pues, un registro casi cotidiano de imágenes, de reacciones, de todo eso. Pienso que sería una pérdida bestial, ¿no? Que todo ese material, todo eso desapareciese, ¿no? Y se perdiese esa historia tan rica y tan potente, ¿no? Del club, bueno, y de otras asociaciones. Pues voy a empezar por el final. La verdad es que yo he encontrado bastantes imágenes, sobre todo en Facebook, en diferentes cuentas. He utilizado muy pocas imágenes de todas las que había, pero hay muchísimas. Y la otra pregunta, a mí me ha sorprendido la unión entre el movimiento antitaurino y el diestrecista en general que ha habido en Vizcaya. Pero bueno, sabemos que hay gente que pues, simplemente es antitaurina, no es antiespecista y está en el movimiento. Pero sí que me ha sorprendido el comienzo que pues ya en 1990, en esa década, surgió de ahí, surgió del grupo de defensa animal, que era un grupo antiespecista, y fue ese grupo quien convocó esa primera manifestación antitaurina. Y bueno, de ahí surge un poco. Que no fue simplemente gente antitaurina que luego se iba a casa y se comía una hamburguesa. Y bueno, sí que parece que se sigue manteniendo un poco el peso del antiespecismo. De hecho, cuando el Club Antitaurino ha soldado el testigo de organizar las manifestaciones en agosto, lo han cogido grupos antiespecistas, o al menos bueno, han sido Durangalde antiespecistas, han sido Veganas Unidas, han sido grupos que no es solamente de corte antitaurino. ¿Sí, alguna pregunta más? Aretsiko dugu panela. Zer hori da? Onda guztiak, perfecto. Ba, mila esker guztiak. Así que que lo sacan mucho. ¿Este muy bien? Este muy bien, ¿verdad? Entonces,
Este es el mío. Vale, aquí está el mío. Barrona. La proyección del documental era una 21 que terminaba Zure ara dena zabalita, aireatzen ordenagailua jarrita proiektoriakin eta dokumentala prest. Bai, eskailera horietatik ego. Horregatik, igual